kontatuko izut, lehen aldian kartzelan sartu nindutena, izan zen Sanlúcar de Barramedan, diru ateatzeko akizu, lan egiten nuen, baina drogekin azkenean gaztau egiten duzu gehiago sartu baino. Eta azkenean, ezin nintzen jatzizakin trapitzatzen, ekartzen, trapitzatzen, Kadizetik. Eta hori, pasatzen zea, 2, 3, 4, 5, 6, konfiatzen zea eta azkenean erortzen zea. Eta harrapatu nindutenan. Zenbat urterekin? 21 urtekin. Guztira zenbat egon aldi izan dira kartzelan? 5. 14 urte totalien. Bai. 14 urte barruan? Bai. Azken 20 urtetan pasa dituzu denbora gehiago kartzelan? Koide. Kalean baino? Bai. Ateatzen zarenean bai duzula presente. Kartzela gehiago ez, baino 6 hilero edo urte batera hori burutik juten da, eta arriskoa eta hori ez zaiz inporta, eta bueltatu ere ez. 5 aldiz? 5. Oain azken aldian abenduak 10ean ateatza. Bai. Duela 4 hilabete kartzelan zeunden? Bai, holaxe da bai. Hau terapia zentru bat da? Hori da, lehenengo terapia zentro bat, normekin, nik nahi dunako etorri naz, kartzelatik. Kartzelan gehatzen zea edo ona etortzen zea nahi baizu. Apa! Kartzelak ez dizkizu erramintak ematen? Bizitza berri bat hasteko? Ez, niri almenos... Teorian hori da helburua, ez? Teorian, hori da, teoria bai, baina teorian gatzen da. Ateratzen zea hori, matxurrago, segurazki. Zagutzen duzu jende pilo bat mundu horietako, eta azkenean... Zuk deskribatzen duzunagatik, azkenean kartzelak gaiztakeriak egiteko sarea handitzen dizu? Bai, droga, pile, denetari pile, bronka pile, azkenean da kalean bezala, baina mundu txiki bat. Joak egunero garbitzeitut, ura ematen jet, arrautzak atzeitut, zenbat jarri duten egunero, gero badaukagu bai terapia, psikologokin, grupal, prebentzio, rekaidako prebentzioak. Zergatik datorkizu ondo horrelako egun bete bat izatea, rutinaz betetako eguna izatea? Bai, rutina kartzelanen bai, baina hemen rutina kalerako, nire bizitzarako, lan egiteko, eta nahi dudan bizitzarako, almenos rutina hauek asko zobetu izanen dira nire bizitzarako. Bai. Bai, zuntzatu bai. Zer esango zenuke kendu dizula kartzelak? Bizitza pila bat, familia, nire familiarekin arrebak, eta ez dakit ez ebez bera egitaz, osea, 3. sartu nintzanean, izan zidaten, como vuelvas a entrar, eta beno, eta hola gertatu zen. Bi azkenetan ez diate bizitzak egin, lagun batzuk bai, edo lagun baino familia eta hori ez. Orduan, eteten da, bai. Nola erreakzionatu zenuen ikustean zure arrebek ultimatuma betetzen zutela eta ez zutela jaramonik egiten? Bueno, eske lehenengoan gaizki. Ni deitu nun eta, bueno, berriz, bakizu, eta pum, kolgau eta
bueno, eskutitza bidaliko diot, edo, bueno, eta baino, bidaltzen ez eskutitza, eta konturatzen zea, ja, egile dela, osea... Eta konturatzen zara bakarrik zaudela? Oain bai. Bai. Kartzelatik irten den pertsona batengan pentsatzean, gizarteak presente dauka zeintzuk diren zuen zailtasunak berriz ere bizitza horretara itzultzeko? Ez. Bizilagunak, ikuste zu ez dizutela gurtzen, edo gauz txikienak, oiek, baina, bai, nabaitzen da, bai. Kartzelaren estigmak beti jarraitzen zaitu? Bai. Nire auzoan, ni bueltatzean, igual, ni badeukan eretxia, txantrean, hemen Iruñan, eta nire auzokideak, oza, kalekoak, ja, betira nik ezagutzen naute, oza, txikitatik. Eta, ja, gutxi zidaten agurtzez, hori, zaten zuari bala hostia, oza, no mata a nadie, Zemat eta denpora gehiago kartzelan pasa? Gero eta bakartiago zaude? Bai. Eta agonitzan kalean. Bizitzen, osea... Tetxoi gabe, vamos. Kartzelatik irten zaren azken aldietan, ez dituzu arrebak zain izan? Ez. Esan diezu, haiek gabe dana zailagoa dela? Ez. Ez dakit zergatik, baino ez. Beraiek ustez badakitela, baino... Bere bizitza badakate, gero bakotxa, bueno. Lobak dituzu? Bai. Ez dituzu ikusten? Ez. Eta nola hartzen da hori? Txar, oso gaizki bai. Askotan pentsatzen zuta, bueno, negarre egite zu, eta, bueno, pixket, eta segi badezu aurrera, eta gehiago nire problemakin. Horretaz pentsatzen banau beti, bueltatuko naiz, berriz. Orduan, segitu bat dut aurrera, eta bizitzera. Could it be I was the one that you held so deep in the night? Zuretzat ez da hemen zauden lehenengo aldia? Ez. Laugarren aldia, bai. Eta inoiz ez dut bukatu, eta, karo, azken aldi egon nintzenean, banitxun, 30 urte. Oain badaukat 50 bat. Eta, bizi nahi dut, ja bizitza pixket. Behin baino gehiagotan etorri behar izateak, hori etxigarria da? Pixket, bai, jaro. Bai, eta ikuste zu bukatzen dutela beste batzuk, eta zu igual ez duzu inoiz bukatu. Alta terapeutuakin edo ez alta terapeutuakin bukatu, 9 hilabeteak. Hori janetzako izango zen, Pausu bat, bai. That staircase you fell to your knees with tears in your eyes. All that you saw. Nabaritu duzu, urte hauetan indarra galtzen joan otezaren? Bai, pixket bai, baino oain etorri naiz, beraiek esan diate, bai, hemen, me veían con más fuerza que nunca, entonces, bueno. Eta ze aldatu da hortarako? Zerbait, hemen, ez dakit. Bada garaia, Los tickets de vida se van acabando. Norberak egiten du balantzea eta... Bai. Eta pentsatzen du zegin dut nire bizitzakin? Edo ez? Orain ari dut, pixket, bai. Baino bestetan ez. Nik jartzen dut balantzan eta dena galdu dut, eta irabazi, ez dute zer irabazi. Iristen zara pentsatzera, nire bizitzak zentzu gehiago dauka kartzelan kalean baino? Bai, pentsatu dut. Kalean egoenean bizitzen, nire burura etorri zait, egin behar dut hau, sartzeko berriz. Oso fuertia da hori. Jaime, zuretzat zer da bergizarteratzea?
Bueno, oain nau horretan, baina zaila. Lana bilatzea ez, bakarrik, lana mantentzea. Drogik ez hartzea, lagun berriak egitea. Bizitza berreskuratzea. Bizitza berreskuratu, bai, edo nahi baduzu, bai. Ze bizitza berreskuratzea? Ez dut ezagutu, beste bizitzen bat. All that you suffered, all the disease, you couldn't hide it from me. Jaime, eta orain zenbat hilabete gelditzen zaizkizu terapia bukatzeko? Badaramat justu erdile, 4:30, eta geratzen zaizkin 4:30. Eta zen moduz dijoa? Ondo, bai. Noiz tokatzen zaizu asteburutan irtetzea? Urrengoan, bai. Alone, scared in your room, would you swear there's nobody home? Jaime, nola ikuste duzu zure burua hemendik urte batzutara? Ikusten dut, esperantza, almenos dakat, nire bizitzan, lanarekin, izanen badutume bat, nahiko nuke izan. Eta seme edo alaba horri kontatuko diozu kartzelatik pasa zinela? Bai. Erreparoa emate gizu, zuek kartzelako bizitzari buruz hitz egitea? Ez, behitxu, eta esan banizu, noi, da lehen aldia, irekitzen ez zela guaze, holaxe, bai. Kartzei buruz, drogei buruz, bai. Zer suposatzen du zuretzat? Irekiera ariketa hau egiteak? Zan nuen baietz, honi, entrevistari, eta zein ikusten duen nitako igual izango zela, ona, eta izango da.